Cocha.info. Pikete feminista berriz kalera atera da, azken finean lan ere mutan emakumea jazartua izaten ari delako, eta hori beste behin salatzeko, ba, bi lekutara egin dugu bisita, bietan pegatina jartzen ari ginela, tentsio momentutxo batzuk ere izan ditugu, eta horrek adierazten digu berriz ere borroka tresna horrek merezi duela, emakumeen eskubideen defentsan eta emakumearen jazarpenari ez diogula lekurik utziko, eta borrokan segitzeko autua egina dugula. Hau txapuntu bimfo.